Bigarren mailatik, Sara Padilla, Marina Sánchez, Leire Larrarte eta Guillermo González, hauek abestuko digute, eta zerrei buruz abestuko digute? Hulki buruz abestuko digute hauek. Txalo bero bat behintzako. Ander eta Leirekin egin dugu boda, denak gelditu gara ederki gustora, bukatzen ari zaigu guztioi denbora, guztiok utzi dugu gela hankaz gora, tutorea sartu da oraintxe auletan, ume guztiak gaude jolasten klasetan.